Joan den zapatuan iraiaren hamalauan urbietan emakumezkoen bigarren kirol torneoa ospatu da Gernikelumoko udalak antolatuta. Futbola, rugbia eta eskupilota izan ziren jardunaldiaren protagonistak. Udaleko berdintasun saia, Gernikarruk bi taldea, Urdaibai futbol taldea eta Arkupe pilota taldea kantoratutako. Ekitaldi honetan, Erandioko Betiko Neskak taldea Urdaibai futbol taldearen kontra jokatu zuen eta rugbiaren kasuan Durango Nizan gauza Rubiko neskak izan ziren Gernikako basurdeen lehiakideak. Azkenik Arkupe pilota taldeko hiru bikote ziren Urbietako frontoietan. Irati Martínez Agirzabalak berdintasun saieko zinegotxiak azaldu zuen moduan emakumeek kirolan duten papera azpimarratu eta kirolaren barruan berdintasuna sustatu egin behar dira. Gainera emakumeek kirolaren munduko estereotipoak apurtzen dituztela eta eredu bihurtzen direla ere nabarmendu zuen ekimenaren aurkezpen ekitaldian.